Bueno, ariketa honetan, frogatu behar dugu, ba, alderantzizkoaren, iraulearen alderantzizkoa, dala alderantzizkoaren iraulia. Piskate, kostaten da, piskate zatia, eh? Hau da, lehenengoa da, A iraulearen alderantzizkoa, dala, haren alderantzizkoaren iraulia. Ba. Kasu honetan, eraldiko ditugu, alde batetik, alderantzizkoaren definizioa, betiko moduan, Orduan, matrize bat da beste baten alderantzizkoa, bien biderkaketa eskumatik eta eskerretik, kasu bietan, i emoten badau. Taruan, kasu honetan, frogatzea, alderantzizkoaren iraulia dala, haren irauliaren alderantzizkoa, Ba, hori frogatzeko, frogatu bere esango dugu, biderkadura bi horiek, bietan, i emoten da. Bueno, kasu honetan, ditugu, frogatu behar duguna, dala, bi matrizen arteko biderkadura bat, baina, karo, matrize bi horiek, irauliak dira. Vale? Horretarako, erabiliko dugu beste propietate bat. Aurreko ariketa baten agertzen da ariketa bezala, eta horre, nire apuntetan agertzen zen azpindizeak erabiliz egin behar zala. Bueno, guk hori ez duguengo. Eta zuek, pentsatuko duzu eusi egia dela, bon, sinistuko duzu, egia da. Eta hori aplikatuko dugu. Piskat kostatzen dago ikustea ondo zelan aplikatu, ze frogatu behar duguna dira bi iraulien biderkadura. Hau da, azkenengo zati honetan dagoena. Eta igual hori hobetu ikusteko, idatziko dugu alrebez. Hau da, beren iraulia, haren iraulia, dala, eta hemen dator importantena, dala, iraulia, biderkadurarena, baina biderkadura kokatzerakoan, aldrebes kokatzen dira, trukatuz lekuz. Orduan, kasu honetan, aplikatzen badugu hori, geratuko da, A eta haren alderantzizkoa, hemen, dauzenen moduko aldrebes, iraulia. Kasu honetan, A bider haren alderantzizkoa idenez, geratzen da iren iraulia, eta iren iraulia bakigu idala. Bueno, orain egin zeuek para bideoa, eta egin zeuek beste aldetik egitea. Egin da, da. A iraulia bider haren alderantzizkoaren irauliaren biderkadura idala. Bueno. Erabiltzen dugu berriro propietate berdina, eta orain, geratuko da, haren alderantzizkoa bider A guztioien iraulia. Vale? Alderantzizkoa bider A, hemen aldrebes daudenez, hemen olanik, eta hemen berriro barrukoa idenez, ba, ire